Ipa. Utziko aldia zu, pasaportaren kopia bat ateratzen. Bai, atea lasai. Eskerrik asko. Nik ere egin beharko dut egunen batean. Ez aldako zu ba. Orduan ez zara oso urrutira joan. Bueno, behin lekeitioan joan nintzen, kostako bidetik. Egunon, zure bilan ebilan eri. Baldezu tripetarako infusioren bat. Tripetarako? Mm. Uste dut Orinoko hortzeko tximuloaren infusioa geratzen zaidala. Ba, presteiaz bat, azkar, eta loitekoren bat ere bai, ez dut bat eloik egin. Normala, zuzendari izatea erantzunkizun handiko kargua da. Zu erantzunkizun eta ze, Kristo. Atzo sozietatean arkumia faldu bendu eta bueltak aibili dut gau osoan. Hori haragia jateatik pasatzen zaizu. Tofu pixka bat seitanarekin jan izan bat zenu? Beste modu ateraz natuko zinen. Bai, hilda. Presteiaz, bo, derrepente, hori joko tximusa loitako bat. Kristo, bai? Txerrina izorratu! Xabi, zoaz eta abisatu Eusebio mantenimentuko ari, eta esan konpontzeko! Xabi, xabi! Ni ez molestatuko, favorez! Loin berraukat, loin berraukat, bai. Konturatzerako jarri du txirrin berria. Haze jaiotasuna duen Eusebiok. Usainare alakosea du, eh? Ara nik uste gizon horrek laneko guzu azkenekoz laro eta zazpien garbitu zuela. Eta txirina dagoeneko konpondu dute? Bai, eta ez. Konpondu dute baino kanta bat aukeratu behar dugu. Kanta bat? Ze kanta? Txirina nahi dugun kanta jarri dezakegu. Desperta bai modernotan bezala. Iratza ergailuetan. Ideia ona da, bai. Txirrin soinu klasikoak timpanoak dizurrezkit. Bai, niri ere dizurri... berdin dio, kanta bat aukera. Guk? Baina ze kanta? Interneten milaka daude. Ni bakitzen, kanta aukeratu. Ez, zakila ez, zakila ez. Shakira zan nahi gozu. Ez, zakila jarrina izango du. Eta zu nola dakizu, la polla aukeratu nahi dudala. Beste musika talderik ez duzulako ezagutzen, eh? Beti la polla, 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 la polla. Zue, eh? Euskararekin nahikoa ez da goian katartarekin duzen zina duta. Ez da dirudiena, ez enintzen seksu organoa zari. Igual zai, ze gertatu da txirrinarekin. Ze gariz joestuelako 10 minutu gehiago egon nahi zortuntuna bezala klase ematen. Izorratu ginda. Ba, ni ez bai izorratuko. Ze uain urrengo klasean 10 minutu berandoa sartuko naiz. Izaskun, zuk zei musika doinu jarriko zenioke txirrin berriari? Uain, zein behar dugu, uain? Uain txirrinaren musika pentsatzen hasi. Bo, favorez, favorez! Ordaintze aldute? Ez dute ordaintzen. Opor egunekin ere ez? Ez. Ta orduan zergatik galdetzia zuen, nahi? Aber, ni zer daukat? Honen jarpegia? Bueno, honena guzti galdetzea eta denon artean aukeratze izango da. Bai, seguru! Marik, txala parta jarriko duke. Gure arbasoen musika oso egokia litzateke. Bai, da taparraboa jantzita mamutak izatzea joango gara. Favor, txala parta prehistorikoa da. Historia aurrekoa, baina euskalduna. Lapoiak berriz gazteleraz abesten du. Julio Iglesiasek bezala. Asier, ez konparatu Evaristo Julio Iglesiasekin, eh? Favorez, eh? Isiltasuna! Eskarrik asko, Sebas! Isiltasuna! Bueno! Bai, eskarrik asko, Sebas. Nik uste egokiena... Isiltasuna! Utsune Oteizarraren simbolo gisa. Isiltasunaren doinua jarriko dugu, ezereza. Zer iruditzen zaizu? Txirrina. Nik nahiago zerbait inspiratzaileagoa. Mongoliako Estarri Sakon kantariak adibidez. Bada kanta bat, ea goratzen dudan, eh? Favorez, baina hori jarri ezkeo inguruko antzar guztiak etorriko dira. La polla eskozo, be, hombre, la polla. Zein dut ez duet, Larraintzek aukeratzen badu. Bera da musika irakaslea, ez da? Eskerrik asko, Xabi! Ni klase pixka gehi omango nioke txirrinari. Mozart, Tchaikovsky, Stravinsky... Monika Lewinsky... Ese dezeuna, no, Hori ez da kompositorea. Bueno, baina txirula oso ondo jotzen omen zuen, eh? Hori nazkagarria izan da. Nazkagarria, nazkagarria, jantzia ez garbitzea. Txartu ez da isilik, eh? Bestela belarritu, esartu guztu txirula. Hori da, isiltasuna. Baina la polla! Baina la polla! Momentu bat! Eta Tailandiako indio tribu batek bezala hartzen badugu erabakia? Aurkariaren azalean sartzeko,
tribuko guztia korroan jarri eta akerraren hilea mastikatzen dute txandaka. Daiko, daiko. Zaten nahi zako, horrez. La polla askozko beto, hombre. Itazkun, hemen zaude? Itazkun? Pixera ezin alde, lasaien. Barkatu, hartu dugun erabakiaren berri emateko da. Ta? Juan Mari, irabixatu aldiozue. Ze erabakiak hartzea bere lana da. Zuzendari ezin da molestatu gaur. Horregatik denon artean, bozketa bat egitea erabaki da. Ta? Zena zu? Zure alde kanpaina egitea duz, eh? Ez, boto emateko libre zea. Baina txandaka jarriko ditugu abesti guztiak, bakoitzak nori bozkatu erabaki dezan. Ideia hona ez da? Egia esaten nahi. Botazio egin dugu eta bakoitzak bereari eman dio botua. Ja, eta zespen zenun ba. Ba honen aukeratzea. Zuzin eman diezu botua. Txurian eman dut. Ja, honen aukeratzeko ez da. Dudak izan ditut eta... Bueno, nik jendeak nahi duena nahi dut. Eta zuk? Nik ez dute zer jakin nahi txolak joiekin. Eta hoin zein behar dut? Ba, putxerazua. Zun nahi zun aukeratu, takitxo. Putxerazua? Nik ez. Nola ingo du nik putxerazua? Ba, Juan Mari gala inguluke. Baizea, Juan Mari gizon zentzuduna da. Xabi, mekagu ira ospera! Hemen, gizon zentzuduna. Ezi kristo ega ez. Ba, nik ez gabez. Bazuk esan dako egiten? Zakoran putza! Nik esan dizut ez bolestatzeko, ez txirin zikin horrekin jolazian ibiltzeko. Ez de bateroekin. Ez ki elektronikoa da. Da niz importazet txokolatezkoa bada ere! Eskola bat ebez? Txosna batek gaudela ematen du. Hoi zer du? Omena din bat? Ez? Txirina? Txirin? Hata! Txalapartata, duntzainak. Ara, hemen betiko sirena klasikoa jarriko dugu, jo? Non da Eusebio? Barkatuko diazu, Juan Mari, baina hautezkunde prozesu baten erdian gaude, eta ez dakit nik ideia ona den. Ze hautezkunde? Ba, txirinaren kanta aukeratzeko erabaki demokratiko hartu nahi genuen. Eta bozketa bat antolatu dugu? Ezi bozketa eta ze kristo! Ara, Xabi, hau ez da demokrazia, eh? Hau diktadura da! Hemen nik egintzen dut! Atxu! Hau esan du, hau diktadura da dela eta sirena klasikoa jarriko duela. Pena, la polla inurbil izan da. Kaosa ere etzen urti. Hemen altxate! Mutilak! Gauza bat geratu da gaur, argi! Ni gabe, etziate zer. Hombre, Juan Mari. Izta saiatut ere. Erabakiak hartzea erresa, baina erabaki honak hartzea. Genioen kontua da. Eta bera, zei bazkaltzen, nisi ezta, ez da hola saitasuna eta normaltasuna bezalakorik. Gernika, hemen da bombardak eta kondor legioa! Picasso, non zaude, evakuazioa, evakuazioa! Evakuazioa! Zer kristo dau! Bazturk eskatutakoa, sirena klasikoa? Me kagoen la ospera!